Begira hau. Bueno, ez dago gaizki, baina nau komentzitzen. Zerbait eroagoa izan behar du, baina autoktono puntu batekin, tradizio puntu batekin. Ulertzen? Bai. Eta zuen jarratzaile galdetzen badiegu? Haiek erabaki ezatela, zen izango den zuen look berria. Kaixo YouTube, gu gara bizki, Eta tiski. moderno, Monozigotikoak. Gaur zuen laguntzaren bila gatoz. Look aldaketa baten bila gabiltza eta zuen iritzia. Ezinbestekoa da. Beraz, bi aukera emango dizkizuegu eta zuek aukeratuko duzu zein den gure look berria. Modernoa baina barnekoia. Meta tradizioa. Hemen ikusten duzuenez, argi eta garbi saiatu gara bi tendentzia elkartzen. Orain supermodan dauden trentza espigak, rollo Kardashian edo Rihanna, gure kolore gustokoenarekin. Laranja. Bai, laranja kolorea gure haurtzarora eramaten gaitu. Pippi Langstrom, Biki, Bikingoa. Eta nola ez, sustrai beltzak. Gure familia simbolizatzen du. Arbasoak, lurra. Hurrengo aukera honetan berriz beste bi kontzeptu oso interesgarri nahaztu nahi izan ditugu. Alde batetik gure ardi latxari, omenaldi batekin nahi izan diogu. Eta horri kontrastea eginez, flekillo beltza. Gure iragan iluna simbolizatzen du, baina baita ere, egun eta gaua, yin eta jana, bipolaritatea, you know what I mean. Hauek izan dira gure bi aukerak. Orain erabakia zuen esku dago. Gogoratu bozketan parte hartzen, zuen iritzia oso garrantzitsua da. Oso. Grinsley. Eta jarraitu nahi bagaituzue, suskribatu gure kanalera edo eman like. Gu gara bizki, Eta tiski. moderno, Monozigotikoa. Moztu! Aizue, ondal zaudete. Ba, ize ba. Ez dakit, arraro zaudete, ez duzu toiukatu, ez burrukatu. Suixo, gilipollas!